Atal hau ere oso luzea da, konponbideak beti izan beharko du. Globala eta integrala. Ni uste euskarari falta zaiola ikerketa integral bat, ni saiatu naiz liburuan zertxoa deiten, baina historia eta ikerketa integral bat, eta konponbideak diseinatzen direnean, oinarri bat izan behar dute konponbide horiek. Diseinu horrek oinarria dut behar dut, eta oinarria da historia ondo jakitea, zergatik desagertu den, eta oso simplea, zergatik desagerrarazi duten, zergatik eta nola desagerrarazi duten euskara piramidetik, eta nola guk berrio piramide horretan kokatu dezakegun bere superfizie osoan. Hortik abiatuta egin behar dira konponbide guztiak. Konponbideak beharko du globala izan, integrala, eta ez individuala, ez lekukoa, nik ez du sinesten esaten denean arnasgunea da herri hau eta herri hau zainduko du bereziki, eta ez da izen, arnasguneak, hitzak, berak, esan nahi du itogunea daudela, ez da? Osea, arnaz hartzen baduzu leku batean, esan nahi du leku batean itota. Zaudela, itogunea dauzkala euskarak, ez? Itotzeko zorian dagoela, bueno, ez zari gustatzen niri bereizketa hori, eta ni uste dut integrala, orokorra behar duela. Eta orokorra behar du, gizartea dauzkan behar guztiekin batean. Politika, ekonomia, kultura, hezkuntza, eta hori soilik lortzen da lurralde bateratu batean. Bat eginda dagoen lurralde batean, eta botere bakar bat, botere nagusi eta hegemonikoa daukan lurraldean lortzen da, eta noski botere propioa daukan lurraldean bakarrik. Gaurko egoeran, gure lurralde zatitu honetan, 2 estatutan zatitua, 3 administrazio ezberdinetan, euskara da subkultura bada, espainolaren eta frantsesaren subkultura bada, gure boterea da azpi botere bat, da? Egoera hortan ezin da euskararentzako konponbide integralik lortu. Orduan, bilakaera politikoak beharko luke euskararekin batean joan biak alkarrekin. Bakarri bukatu nahi nuke aipatuz zazpi esaldi, nolabait liburuaren diskursua zeharkatzen duten 7 ideia nagusi esanez. Bat, hizkuntza bat bere lurraldean hitz egiteko, ez zaio inori baimenik eskatu behar. Hau, garbi eduki behar dut, hau horrela da. 2, hizkuntza bat bere lurraldean ez hartzeko, bere lurralde propioan ez hartzeko, ez zaio inori baimenik eskatu behar. Egin behar dena da, horretarako indarra eduki eta erabaki hartu. 3, hizkuntza bat bere lurraldean hitz egitea ez da inposizioa izango inoiz, normalizazioa baizik. Hitzak egoki erabiltzea ere oso importantea da, menderatuta dagoen herri batek ikertu behar du, guztia. Ikerketa asko egin behar du. Zergatik hitz egiten duen moduan, eta hasi behar du gauzei bere izenarekin deitzen. 4, euskararen ezagutzak derrigorrezkoa izan behar du Euskal Herrian. Eta hau, nik dio, baina baita ere Gema Sanginez, hizkuntzalariak eta beste askok diote. Derrigorrezkoa izan behar du Euskal Herrian bere hizkuntza propioak. Besteak ja izango dira baloraziozko hizkuntzak, ongi ikusi ongo da, bere balore izango du, baina derrigorrezkoak euskarak izan behar du. 5, espainola eta frantsesa ez dira erakargarriak, baina hemen daude. Zer da erakargarria izatea? Erakargarria izatea da, eta honekin 6. puntura pasako naiz, funtzionala izatea da. Hizkuntza erakargarria da, hizkuntza funtzionala dena. Horregatik, euskararen funtzioa ez da erakargarri izatea, beharrezkoa izatea baizik. Beharrezkoa sozialki, politikoki, beharrezkoa gizartean integratzeko, eta beharrezkoa gure identitatearen oinarria izateko, eta gure nortasuna ezagutzeko. Eta 7. bukatzeko, hizkuntz minorizazioa soilik gaindituko da botere kopuru bat erabilita horretarako. Boterea erabiltzen bada soilik gaindituko da egoera hori. Da boterea erabiltzen da, erabakiak hartzeko orduan, eta
zigorrak banatzeko, orduan, boterea biak da, boterea da erabakiak hartzeko ahalmena eta zigorrak banatzeko ahalmena baita ere. Guk egunero zigor pila bat jasotzen dugu boterearen aldetik, isunak, multak, gauz ordaintzen, zigor pila bat, eta modu naturalean bizi dugu zigor horien menpe bizitzea. Estatuak natural bihurtzen duelako bere legedi oro. Hizkuntzarekin ere berdin gertatzen da. Eta bukatzeko laburren gisa, nik izango nuke, munduko nazio askok erabakia hartu egin dute. Estatu baten alde, bere hizkuntza propioa indartzearen alde, eta hori oinarrian finkatzearen alde. Erabakiak hartu egin izan da. Gero, indarra, adimena izan dutenek, gauzatu egin dute erabaki hori. Hemen oraindik ez da erabaki bat hartu, ez modelo politikoari buruz, oraindik ere ari gara hemen zalantzan, bueltaka, estatus politikoa zer nolako izango den, ze aukera daude, eta ez da erabaki bat hartu, hemen oraindik, estatu bat nahi dugula, hori ez da erabaki, eta euskarari buruz ere ez da erabaki bat hartu. Eta gure politikoak eta gure erakundeak eta dabiltza funtzionatzen euskararekiko askotan halako desgana batekin, hor dago euskara eta zerbait egin beharko du horrekin ere eta nola gaizki ikusia dagoen baztertzea, egingo du zerbait eta baina ez dago erabaki estrategiko bat hartuta. Hori da nik eskatzen duena eta liburan rebindikatzen duena. Behingoz, herri honetan erabaki egin behar dela. Estatua nahi dugula eta euskara nahi dugula estatuaren oinarri izatea. Eskerrik asko.